lagunak, opor onak, ma, agur. Soy Emil, espero que tengan felices vacaciones y que nos veamos pronto. Agur. Kaixo belakidea, cuando pasa udara, ane berdin agur. Gora zuaizti, eta agur denoi, mua, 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 mua. Tan botako zaituzte, eta eskerrik kasko zure denoen konpainiagatik. Agur guztiei. Ja. Kursa hau diferentea izan da, eta oso ondo pasatu naiz. Agur! Agur hirugarren ze! Egunon hirugarren laugarren ze! Bueno, ondo pasa laugarren zeko mailan, eta ondo pasa oporrak! Agur! Lagunak ondo pasa uda! Bueno, bukatu da ikastola. Espero eta ondo pasatzea uda. Eta aurrengo kurtsoan espero eta ondo astea. Agur. Kaixo lagunak. Urte honetan oso ondo pasatu dut. Konfinamentua ezi. Aurrengo urtea desiratzen nago honelakoa izatea konfinamentua ezik. Agur. Kaixo hirugarren maila. Ondo pasatu dugu kurtso erdi honetan eta bestia etxean. Bueno, denak ondo pasa oporretan eta ikusiko gara. Musa hundi bat, agur! Kaixo lagunak, ea laizter ikusten garen. Agur! Lagunak, pena bat ematen dit horrela egotea. Ba, espero dut hurrengo urtean hobeto egotea. Agur! Bueno, kaixo. Berriro gueltatu nahi dut eskolara. Lagunekin jolasteko, andereinoei ikusteko, plastika egiteko, mate egiteko, musika egiteko, ingelesa egiteko, informatika egiteko, zunketa egiteko. Eta ere bai, ba dena juntua egoteko eta berriro jangelara bueltatu jateko. Bueno, laizteri ikusiko gara. Laugarren maia. Agur! Bueno, esan nahi nizuen nik oso ondo pasadetela ikasten eta asko ikaset. Seguro eski zuek ere bai. Bueno, esan nahi nizuen orain hasiko da udara. Eta musu erraldoi bat eta ondo pasa. Eta klaseak ideak. Espero dut oso ondo pasatzea udara. Eta gero ere kaletik ikustea. Bueno, agur eta ondo pasa. Deño eta lagunak, los echaré de menos, hasta posible curso. Buen verano, adiós. ¡Chao! Kaixo, espero dut laizter elkar ikustea. Udara ondo pasa eta irai arte. Agur! Kaixo guzti, Axel naiz, eta eskerrak emaran nahi diot Ander irakasleari. Etxetik irakasten dago, musu bat eta laster arde. Kaixo laguna, bueno, baia laugarren mailara pasako gara eta gainera superando pasada dut zuekin. Bueno, ba espero dut oporretan superando pasatzea. Agur! Hey, see?
Soy Daniela y pasa bien el verano y los vemos en la calle y a ver si los vemos pronto y muchos acus. Kaixo lagunak, espero dut urrengo urtean ikustea eta berriro ondo egotea. Espero dut berriro laizter ikustea, muso handio bat, agur! Kaixo lagunak, hemen nago nire etxean, espero dut laugarren kurtsoan ikustea, ondo pasau da, eta musoak. Kaixo lagunak, oporrak iritsi da! Oso ondo pasau oporrak, agur! Agur dela, faltan botako zaituztet. Oso ondo pasa udan, irailean berriro ikusi nahi zaituztet eskolara itzultzean. Musu asko. Agur! Txalaguna, hemen gaude, bueno berriz. Ondo pasa udara, musu batzuk eta bezarka da batzuk. Agur! Hacerse mucho de menos, pasarlo bien este verano. Agur! Pronto. Kaixo lagunak, oso lagunak onak zarete, faltan botako zaituet. Ondo pasa oporretan, musu handi bat. Agur! Pamela, oso ondo pasa de urte honetan, musu handi bat. Agur! Agur lagunok, espero dut oso ondo pasatzea udan. Eta hurrengo urtean ikusiko gara. Agur! Ondo pasatzea, espero dut zuek ikustea laugarren mailan, agur! Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Nik ondo eta zuek espero dut laister denok ikustea. Hori ere bai faltan botatzen diot. Musu pilo bat eta besarkada jarri. Lagunak, bai alaugarren bai artean azubait ikusten garen kalean. Muxio handi handi bat, miratzen dizuet hemen dik. Agur! Kurtso honetan oso ondo pasaet eta espero dut ondo urrango kurtso maintenak bat ere gozea eta ane andereinoa izatea. Agur! Kaixo koro, zurekin pilo bat ikasi dut. Oso irakasle ona zarelako txalo hauek zuretzat. Agur! Lagunak, ondo pasa oporretan. Agur! Agur lagunak, ez gustatu ezer urte bukaera hau, baino urrengo urtean denak ikusiko gara. Agur, pasa ondo uda. Kaixo lagunak, ondo pasa oporretan, ea hondartzan ikusten garen, orain dela asko ez geraela ikusi. Eta koro, disfrutatu jubilazioa. Agur denei! Ok, oso ondo pasa duzuekin urte hau, eta hondarrekin. Bueno, ondo pasa udara, eta txintxoak izan. Agur! Bueno, lagunak, kurtso bukaera iritsi da. Espero dut urrengo urtean berriz ikustea. Agur! Oso ondo pasaet hirugarren mailan. Eta ni espero dut dudan gelakoak ikustea, kaletikan. Musu handi bat. Kaixoan eta lagunak, haze kurtsoa pasatugun. Baina orain oporrak datuzte, oso ondo pasatzera. Jo, eta kurtsoa izan da oso arraroa, ze ez dugu inoiz pasa koronavirusa. Eskoa garbi, itxe maskarillak alean, mimetrotara, ba, eta abar. Ba, bueno, orain oporretarako prestatu behar gara. Eta, ba, merezi ditugu, zetxeko lan asko egin ditugu. Eta bueno, ba, ondo pasa, eta hori, ondo pasa, eta musa handi bat, ea ikusten geran iraian. Benga, agur!
ondo pasa lagunak, laugarren mailan ikusiko gara. Agur! Kaixo lagunak, espero dut oso ondo pasatzea oporretan. Eta nik oso ondo pasatuko dut, espero dut ere. Nik gogoratuko dizuet, espero dut zuek niri ere. Agur! Kaixo lagunak, temu xautete, espero dut oso ondo egotea. Bueno, agur esateko momentua iritsi da. Espero dut oso ondo pasatzea udan. Agur! Amaitu dugu ikasturtea eta orain denok udaz gozatzea. Ondo pasa! Kaixo, azte honetan etxeko lanak egiten aritu gara. Etxean eta horregaitik egiten izatzen nuen eskolan egona. Badakitu zela egia, baina niri gustatzen zait. Eta korona berosaren gatik. Ez gara joan eskolara, baina etxean ere oso ondo, ez pentsatu oso gazte gaudela. Eta oso ondo egon naiz nik etxean txikolan egiten, eta gaur asko egiten. Musi bat laugarren mailara arte, besarka guzti bat. Espero dut irailan ondo egotea. Musi handi bat, agur! Kaixo, arratsaldean zer modu zaudete, ondo ez? Ba, nik oso ondo. Eta zuek etxean ondo pasa duzute. Nik bai, etxerako lanak egiten eta goxo-goxo. Bueno, espero dut ondo pasa izatea uda eta oporrak. Bueno, musu haundi bat zuentzat. Agur! Kaixo guztiek, kurso honetan oso ondo pasatu dut eta botatzen zaitut falta zuri eta denoi. Ondo pasa oporrak, agur! Ondo pasa lagunak eta nire eta Ainhoa! Bueno, agur! Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Nik ondo! Espero dut laster ikusteko gara! Musu bat, agur! Kaixo irugarren ze! Laste ikusiko gara, musuak, agur! Kaixo laguna, pero detondo egotea. Ondo pasako arrak, musu hundi bat, agur! Agur lagunak, eta uporra hauek ondo pasa, agur! Kaixo, musuak, zer modu zaudeten! Bueno, maitia, udara, zoragarria pasa. Lan handia egizu dauten, eh? Bueno, ni super gustora egon nahi zuekin, eh? Baita nire, bai, bai. Disfrutatu merezindako porraiek. Hau pasu, eh? Hau pasu, eh?